Kaixo, ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan, en burua nola erabili ikasiko dugu. Euskaraz, en burua erdarazko erreflexiboak adierazteko erabiltzen da. Neure burua, zeure burua, bere burua. Ekintzaren egilea eta hartzailea pertsona bera da. Jarraitu beharreko estruktura hauxe. Pertsona izen ordain indartua. Neure, zeure, bere, geure, gehi, burua, gehi, deklinabide marka. Adibidez, neure burua ikusi dut izpiluan. Zer galdetu diozu zeure buruari? Ez da bere buruaren jabe. Kontuan izan zenbait aditzek duten joera, aditza aldatu behar dugula. Hilda, hildu bere burua. Galdu naiz, neure burua galdu dut. Honekin, lotuta daude euskarazko suizidiatu hitzaren jatorrizko formak. Bere buruaz beste egin zuen, errekara bota zuen bere burua hil zuen. Bestalde, kontuan hartu komuneko ekintzekin ez dugula egitura hau erabiliko. Dutxatu naiz esango dugu eta ez dutxatu dut neure burua. Garbitu naiz esango dugu eta ez garbitu dut neure burua. Goazen praktikatzera. Gizonark leiotik behera bota zuen bere burua oso ondo. Ez nago batere konforme neure buruarekin. Primeran, oparirik egin aldiozu inoiz. Zeure buruari, oso ondo, urrengo bideo eskolan elkar ikusiko dugu.